Ikuskizun berezia da eta jendeak harriduraz erantzuten du gehienetan. Batetik, formatoagatik eta erabiltzen dugun txotxongilo motagatik. Izan ere, txotxongiloak objektuekin egiten ditugu. Gu ez gara zurezko edo eskularruzko txotxongilo tradizionalen egileak. Objektuak hartu, pertsoneiak balira bezala manipulatu eta istorio txikiak kontatzen ditugu. Hobeto edo okerrago, baina funtzionatzen dute. 13 urte daramatzagu ikuskizun honekin. Jendea 15 laguneko taldeetan sartzen da, 10 minutuko mikroikuskizunak ikustera. Orain 2 ikuskizun ditugu, txandaka. Hemengo iluntasunarekin oso giro polita sortzen da, jendea elkarrengandik oso gertu dago eta sentsazioa oso berezia da. Eszenatokia gertu dago hemen, ikusten duzuen bezala, eta dena oso intimo eta berezia da. Suposatzen dut topaketa hauek garrantzitsuak direla mundu honetan dagoen jendearentzat, ezta? Noski, badira salmentara bideratutako eta komertzelagoak diren topaketa profesionalagoak, baina jaialdietan beti aurkitzen dituzu lagunak inguru lasaiago batean. Eta lanera etorriarren ideiak partekatzeko tarteak izaten dituzu, kontaktuak egiteko aukerak. Batzuetan herri batera joaten zara funtzio jakin batera eta ez duzu inorekin topo egiten. Hemen beste artista batzuk ikusteko aukera duzu, ezagutzen ez duzun jendea, eta motibatzen eta inspiratzen zaituzten beste gauza batzuk ikusteko aukera duzu. Artistas que vienen al festival, incluso gente que no conoces que viene de fuera, ves espectáculos. A veces no te cuadran los horarios, pero si te cuadran tienes la oportunidad de ver otras cosas. Lanean ikusten zaitugu, kontatu zer egiten duzuen. Flexus izeneko kaleko ikuskizun bat dugu, 2 zizare artikulatu dira eta sorpresa handia eragiten duen ikuskizuna da. Ez baituzu imaginatzen jendea hemen barruan sartuta doala eta mugimendu oso divertigarriak egiten ditu. Zer eragin nahi duzue? Sustoa, barrea? Denetarik gertatzen da, haur txikiak apur bat gehiago izutzen dira, baina 4-5 urtetik aurrera asko gustatzen zaie eta barre asko egiten dute. Denbora asko daramazue honekin? 10 urte baino gehiago daramatzagu. Eta, Bergaran egon zarete aurrez edo lehen aldia da? Lehen aldia da bai, ea zer gertatzen den. Badirudi jendea dagoela plazan eta ikusiko dugu zer gertatzen den. 4 pas egingo ditugu, goiz eta arratsaldez. Helduendako dala esaten dabe, eta bueno, ni heldua naiz eta etortzen naiz. Baina tokatu zait, umiakin egotia. Orduan esan dut, primerako plana. Eta nabil berakin, lehen egon ga, alkarrekin egon ga, berabe oso gustora, oin bedago oso gustora, eta bueno, arratsaldian ja joango naiz, ni lagunekin edo nire senarrarekin, seminaixora. Bizka jarraitzaile zarela, hau seguretako dala itzordu bat importantia Bergara. Bai, asteburu honetan Bergaran seguro. Eta gainera, komentatzen dau beti, aiba! Igual, arra entrevista ubiako, Badoi, ahi ezin jau? Hoxe. Bai, oso politxa eta gainera dia, gauza oso desberdinak izaten die. Eta lengua aurrekua, gizurra dirudi, hain gauza gutxikin, zelako historia asmatzen dien, ezta? Bai, basada bat izan. Eta hau bai, begira, bihar kalian eta zela sortzen dagoen, ez da, girua, sorpresa, irribarra. Bai, oso politxa. Pozik, ez da, gustora, ez da, zer ikusten? Txitxare batzuk, edo... Txitxare batzuk, bi, ez da? Bai. Eta zer egiten dago, ber? Mogiru asko. Sustuak emuten datzue, edo barreuri, edo zer egiten datzue? Batzutan sustuak. Hartu biluzu susto asko, ja? Bai. Baina gustora zauz, ez da? Bai. Eta ez dakit, emundotzu ideiarik urrengoan karnabaletan mozorrotzeko edo? Batzuk. Bai? Bai. Gustoko zaitzun hor barruan sartzea? Bai. Zaiatuko zara hori jen? Ez.
herriera etortzia eta hori jende ezagunakin eta familiakin partekatzia lan hau beti da ore bat eta beti dauka urduritasun plus bat. Nik 20 urte daramatzat Bilbon, konpainia ezberdinekin lanean, baina nik neure burua aktore izateaz gain sortzaile beti kontsideratu dut, beti eukidot grina nire historiak neure erara kontatzeko, eta batzutan igual zuzendaritzan egon naiz, edo, bueno. Eta neukan gogoa batez ere formatu aldetik, dana zenbatetan handixagoak izan proposamenak, saltzeko eta lekutara eroateko azkenean filtro gehiago dauz, sartu behar zara ja enpresa eredu batean, eta nik nahi neban zerbait, nik nahi duten lekuan txikitsua, espazio ezberdinetara adaptatzen dana, eta aske sentitzeko eta hori izan zen, nire ideia batzuk hor neukan burrumba eta ordenatu nitsuan, lagun bat izan notzan puzlearen pieza horrek eman notzan, eta berak gidoia idatzi zeban, eta orduan, izan da politxa eta gainera oso modu naturalian sortu da, eta pozik.